Good afternoon. I hope this message finds you well. I have redrafted the trust for your Russian clients. The LLP is effectively C-suite. Can you kindly make sure that this goes as quickly as possible? This is confidential. They would take their Bermuda company and redomesticate the driver's tax reason. Bye. Azken egunotan zerga iruzurrarekin lotutako eskandalua denon ahotan dago. Izan ere, ikerketa kazetaritzako sareak publiko egin ditu diruak paradisu fiskaletan dituzten edo izan dituzten hainbat lagun eta enpresen izenak. Paradisuko paperak deitu dituzten hauetan, guztira 13 milioi agiri aztertu dituzte. Parte hartu duten hedabideen arabera, historia osoko ihes fiskalari buruzko filtrazio handiena da. Panamako paperak baino garrantzitsuagoa. Agiriotan ageri diren izenak maila gorenekoak direla esan daitekelako. Horien artean daude, Ingalaterrako Isabel Bigarrena erregina, Juan Manuel Santos Kolonbiako presidentea edota Madonna kantaria. Joseba Barandiaran ekonomialariak zenbait gako eman dizkigu paradisuko paperak aferaren nondik norakoak hobeto ulertzeko. 13 milioi agiri filtratu baldin badira perrensara, aurretik antzeko kasuekin alderatuta faltxeani zerrenda edo Panamako paperak eta badirudi dela inoiz egin den paradisu fiskal batetik datorren filtrazio horik handiena, ez? Paper sekretu eta zenbait kasutan akaso legez kanpoko ere izango direnen, filtrazio oso handi bat, orain arteko handiena. 13 milioi agiriak 3 zatitan banatzen dira. Batetik egoitza nagusia Bermudan duen Appleby nazioarteko abokatu bulegoarenak daude. Bestetik, Asia City Trust konpainia eta egitura ilunak sortzen dituen kabinetarenak. Eta gainontzekoak 19 jurisdikziotako merkataritza erregistro konfidentzialetako agiriak dira. Horietan ikusten dena da, zein mailatan dagoen diru pila bat ezkutatuta, gardenak ez diren tokietan, nolabait esateko, zenbait irla eta zenbait kokagune baliatzen dituztenak euren estatu izaera, kasu etzeten ez da hori ere, zertarako, eta kapitala handiei ezkutaleku bat eskaintzeko. Kontua da, Panaman beste abokatu kabinete hura zegoen bezala, kasu honetan ere, Appleby izango litzateke iturri nagusia, baina oro har esango genuke nazioarteko multinazional askori eskaintzen diola aterpea, eta gero maila partikularrean edo parte hartzen dutenak ere egon badaudela, ez? Eta horrek esan nahi du, batipate Amerikatako Estatu Batuak eta Britaniarrak diren multinazional handi gehienek, horrez baldin badaude, antzeko batzuetan egoteko aukera asko dutela, edo susmoa behintzat horrek pizten du, ez? Eta beraz zalantzan jartzen du handi batean, herrialde aurreruetan egiten den zerga bilketa, nola bila esateko. Paper horiek argitara atera izana, bi zentzutan da adierazgarria Barandiarenen iritziz, zerga sistemaren iruzurrean eta kazetaritza independentearen garrantzian, hain zuzen. Eragin judizial eta sozialei dagokienez ordea, gauzak ez daude horren argi. Pentsatu behar du kasu askotan, akaso ez daudela legea usteak horren atzean, baizik eta etikoki kritikagarriak izan daitezken jokaerak. Espainiako haziendak, eta pentsatzen dute Euskal Ogasunek ere beste horren beste egingo dutela, norbait hor agertzen baldin bada, begiratuko dute benetan legezkoak diren edo ez hor egindako jarduerak eta izan litezke, hori da gainera kezkagarriena, ez da? Agiri horietan agertzeak ez du esan nahi norbaitek legea usterik egin duenik. Bai adierazten du, seguru asko, asmoren bat izan duela zerga kopuru oso txikia ordaintzeko. Gai aztertzen ari diren kazetari eta ekonomialariek kalkulatu dute paradisu fiskaletan 7 bilioi euro daudela eskutatuta. Agirien kantitatea kontuan hartuta, oraindik paper hauek zer esana emango dutela ez dago dudarik.